Eider Sánchez aretxabaletarrak 2022an Gazteaz maketa lehiaketako Harrobia saria irabazi ostean kaleratu berri du bere azken lana, Neraberriak. Oso polita diskografiarekin aritu da lanean eta jadanik entzungai ditugu Neraberriak osatzen dituen 4 abestiak. Bueno, 16 urtekin irabazi zinun Gaztea maketa lehiaketako Harrobia saria, ez? Bai. Okerrez banau. Eta espero zinun? Realmente ez. Azkenien bai dauko sentsazioa izela pixka eta ke pasa, ez dakitzu. Presentau honetara realmente ideia gutxikin eta ez dakit, izan zen kriston postazuna ikustia indako lanak emaitzak emun sustiela indako lanagatik. Eta onja, orduan hasiko zitzen eman zotzuen aukera oso polita diskografiakin grabatzeko ez, okerrez banau, eta noiz hasi zinen eurekin lanian? Sarixa uste abenduan irabazi ginula, eta gero urtarria hasieran edo segitzen pixkat mugiruten ze kantu naukon, bilerak itxen nik buruen naukon kontzeptuai forma muteko eta gaur arte. Neraberriak kaleratu berri dozu eta 4 abestiko osatzen dau lana, baina maketa lehiaketara bai horreitako bat aurkeztu zinun. Maketa lehiaketara aurkeztu nitxun 3 kantu, baina berez epien ez da 3 kantu horrek, azkenien bai peza jaterako gure nahuela beste zuzera dirazi, baina eskaintzarako maketa lehiaketara erun biozu eskaintza bat 20 minutotakoa. Orduan, bertara erun nitxun 7 kantu. Danak euskeraz eta suposatzen dut abestixak bakoitza gai desberdin edo zerbait desberdina kontatzen dauela. Zeintzu dira historixak? Azkenien, gure izen nauen adirazi, adolescentzia batek edo nerabe batek bizitzen ditun egoera desberdinak, gehixen bai igual esperientziatik tiratuta. Lehenengo kantua da barrukoa, dela itzartzen dauela pixkat amorrua eta desberdin sentitzean amorrua. Mutu da gehiago bulina jasan dauen norbaitxek zelan aurreitzen dutan horri azkenin bere izaera aldatzen eta pixkat usten bere benetako izaera enkajetako eskatzen dut ziena nahi edo jasotzen ditun komentaixuegatik. Blue Hour izango zen osasun mentala, eukitzia izu atake bat, ansiedadioekin bizitzia, depresioarekin bizitzia, eta bele beltza da gehiago pixkat aldarrikapena desberdin sentitze horrek zelan jakon emun beste bere lekua. Gehixen bat murgetzen az gehiago hiperpop soinuetan, badiela baju oso potente eta sinte oso potente daukien basiak. Eta realmente genero hori entzuten hasi nintzen musika itxen eta oin arte hortan nabil eta oso gustora nago. Maketa lehiaketa baino lehen hau, udaberretan justu hasi nintzen kantu batzuk idazten internetan aurkitzen ditun basiekin, ez? Gaur egun saiatzen az neriak itxen, baina hasieran enek itxen ez, pixkat internetan aurkitutakoa letrea jartzen. Ez izan uda baten, denbora pila daukotzu udan, orduan aprobetxauta denbora tarte horrek, zinitzen hori grabetan aurkitzen ditun, jentia galtzen foruetan taulakotan, zelan itxen zituzten kantuak, orduen horrekin neriak itxen hasi nintzen. Entzutoten musikarixak die, gehixen bat Lunaki, Roju, olako kantantiak diela
kantatzen dagoela ez bakarrik hiperpopa, baina bai zentretan diela askotan horretan. Diela hori base oso energikoak, baina letra tristiekin. Eta argitaratu dituzun abestixak, laurak die euskera utxian, oina aipatu dituzun honeik internazionalak die edo? Gehiago estatu mailan, Espainiar estatu mailan, itzen da dituzte musika, itzen dagoen musika, baina bai pixka Latinoamerika olako hausak, baina ez euskeraz realmente holan erreferente potentiena igual Medina Gris, baina nauk esango Medina Grisek hiperpopa itzen dauenik. Bueno, orduan esan leikezu hasi berri horreitako bat izen zeik ez zula, ez? En plan, hemen Debagoien amaian behintzat. Bai, Debagoien amaian bai, baina eske horri nazela como izen horrek pixkat bertigo, pixkat egutu guzti. Normala. Izaerarik ez daukat, izaerarik ez daukat. Kopiatutakoena. Izaerarik ez daukat, izaerarik ez daukat. Bera. Izaerarik ez daukat, izaerarik ez daukat, kopiatutakoena. Azkenien, helburua zen ateratzea epia, behin ja aterata, daukotolan beste kantu pila prestatuta eta prestatzen nabienak. Orduen horrek gutxinak ateratzea izango zen hurrengo helburua. Eta pozik, ateratako epiakin ez? Bai, oso pozik, azkenien bai da maitza oso guapo bat eta bai dauko sentsazioa jentea asko gustau jakola. Orduan, oso posin nau lortutakoakin. Eta hurrengo urtetara eta holan lehiaketa gehiagoetara presentatako asmorik bai, edo pixka tranquilidadia sartu biozu? Printzipioz tranquilidadia ondo gongo zen bai. Xander daukotu izen artistiko bezala, bai. Nondik datorri zen hori? Izen zen atzalde baten ninguela Instagrameko izena aldatu nahian. Enek izen jarri Instagramen izen moruan, beti jarri dut nire izenan variazioak, ez? Adibidez eider, baina azkenengo X moruan, olakoak, beti jolastu dut X-ekin, azkenien petza jatelako, diela oso, ez dakit, modernitatera edo bideratutako letrak, ez dakit. Olan gauza modernuei, X-a jartzen jokiela. Orduen, atzalde baten ninguela petzetan, berze izen jarriko nauen, topo nauen interneten izen ez bitarrak X-ekin. Azkenen gure naholako, zehose bebai, ez dara mugatzen ni emakume izetera, zehose bebai pixkat irekisa ba. Orduan, aurkitzu nauen Xander, ez dela Alexanderren diminutibo bat, eta guztau jaten bebai, nire izenan azkenengo 3 letrak sartzen zitxulako barruan, eta ez dakit, esan pixkat alter ego moduko bat. Eta gero bebai galdetzia kontzerturen bat ez dakit eskaini biozun oin epea aurkezteko gehiago igual herri mailan, Debagoien amailan edo? Momentuz ez da zehaztuta, baina, izen daitxeke. Bai ez? Zote zebe esango. Eta gero zuk zehose gehiago gehitzia edo, nahi dozu? Ez dakit zerbait aipatzeko edo? Realmente, naino heltzia ez dara izen bakarri nire lana, egon dira etzatik jente asko bani laguntzeko, adibidez Omar Garana bideoklipa egindako mutiak, itzen dituzela kriston lanak, eta bideoklipakin oso argi ikusten da. Eta bai familiako kidiei, nirekin eranduen egon dielako beti gui erizen nagoen laguntza dan askentzeko prest, eta nire lagunei izin dielako lehenengo pertsonak entzuten zedia eta komentetan, eta beren historia igotzen, eta esaten ze guapo dagoen ez. Eurak izen ziren pixkat igual animozotzuenak bai lehiaketara parte hartzen edo zure gauza bat izan zen? Bai, azkenien hasi nintzen dira musikia itxenen notzen ino bezei esan, lotza pixka puti zuztelako, baina zabaltzen nindoien eginen, jaso nagoen hor pixkat, zaharri gotzala orkesten honetara ez dakit. Eta uste duzu zure kasuan moruan jente asko dauela inguruan edo igual musika hori itxen saiatzen dana, baina gero aurkestera atrebiru ez? Nire inguruan ez dau jente asko musikagilea dana, bai da egoxia musikalixak gotela, baina ez diez como genero elektronikoenetako parte di egoxia hori bat alde formatuen, baina hori ez dakit, bai pultzatu guztien edia itxera, baina nire inguruen ez dago jente asko itxen da benen musika. Bueno, eskerrik asko Eider, eta animo eta ia kontzertu hori ematen dozun. Eskerrik asko zuei.